Guk Bokalanbiak bat elkartekoak gea. Guk txakurrekin terapiak egiten ditugu, eta 22an Lazkaon ikusiko gea. Ardasa taldetik, fibrosi kistikoaren elkartetik, gonbidatzen zaituztegu irailako 22an egingo den bizipoza jaialdira. Jantzi Zapia. Gure ibilbidean zehar bailazo talde bezala eta harreman handia izan dugu elkarte ezberdinekin. Eta Herrien Lagunak Kluba sortzerakoan elkarte horiei esan bezala eman genien berebiziko garrantzia. Ari gara, Herri Aldizkariaren bidez, elkarteei hilero elkarte bat aurkezten. Herri Aldizkarian. Web horria ere, tarte zabal bat dute elkarte hauek, Herrien Lagunak Klubaren web horrian. Haientzako kantak ere egiten ari poliki. Eta ikusizunak ere eskaini nahi dizkiegu. Iruditzen zaigu, herri bat daukagula helburu. Bizipozan biziko den herri bat. Eta hori auzolanean egin nahi dugu. Gizaki Elurraren izenean gonbidatzen zaituztegu datorren 22an igandean Lazkaora bizipozaren jaian zapia hartuta eta zapia jarrita. Ordura arte. Txernobilen Lagunak elkartekoak ere Lazkaon izango gara, animatu zaitezu ere. Fibrosi kistikoa da gaixotasun genetiko eta larri bat. Bati bat digestio eta arnasketa aparatua eragiten diena. Eta elkartegintza taldeak egiten diguna da Euskal Herri guztira zabaltzeko. Honek azkenen modu positiboan ez, irribarre bat eginez, lortzen dugula azkenen jenden elkartasuna eta positibo izatea ez, elkarte guztiak ere behar izaten da ez, positibotasun hori izatea eta gizartean ere horren transmisioa egiteko egiten den lana ikaragarria da eta guk ere horrekin bat egiten dugu. 10etan emango diogu hasiera jaialdiari, 10etan herri anitz ikuskizunak, 11etan dantza taldeen saioa. Sarrera Zapiaren saneurria 5 eurotakoa da. Familiako 10 euro ordainduko lukete eta Herrien Lagunak Klubeko arpide direnak, txarteldunak direnak doan izango dute Zapia. Gurrona pasatzen dugu, lagunaldi esan laguntzen digun. Txarra egitezke ere alternatibak prestatuta daude, programa bere osotasunean mantenduko da berdin beti. Naiz bagara elkartetik nator, euskeraz bizi nahi dugun etorkinak gara, eta irailean 22an ere Lazkaon egongo gara hiriaren lagunaren festan. Gure nahi elkartasunetikan, nahi dugu gonbidatu mundu guztia ume heldu eta zarrak Lazkaora jutia eta bizipozaren jaia disfrutatzea, eta jantzi Zapia eta disfrutatu. Jantzi Zapia!